hauetan emakumeok bizi ditugun oso indarkeria espezifikoak salatu izan ditugu. Aurten itzuli nahi izan dugu eraso sexisten kontura, azken aldian Bilbon gorakada bat sumatzen ari garelako. Leloak argi uzten duen moduan, gizonei erantzunkizuna hartzeko eskatu nahi diegu, azkenean asko ikusten dugu gure inguruan, gizonek erasotzaileak kanpoan edo beste batzuengan identifikatzen dituztelako, eta topatzen duguna dela gure erasotzaileek orain biktima izan nahi dutela euren izen onaren garbiketaren izenean, erraldi misoginoa salatu nahi dugu eta mugimendu feminista moduan horren aurrean tinko egongo garela adierazten. Ez zara konponbidea, beraz arazoa zara. Izango naiz hemen.